hasiera batian hasi gara, guraso talde moduan. Baina bai ikusten dugu eragile izan behar garela, baina behar dugu laguntza. Bai erakunde publikoak eta eskolen partetik. Gu badakigu aurrera ekintzak eta guk eraman behar ditugula, lanketa sakonena gure kontu izan behar da, baina ezinbestekoa da bai denon kolaborazioa. Gipuzkoan mailan sare bat sortu da, bai, gu Altsaburua Ibar izenakin gare, baina Altsaburua Gipuzkoa sare bat antolatu da. Bertan, 50 herri inguru dare, kontutan hartuta, herri bakoitzek eskola desberdinek, herri bakoitzek taldetxo desberdina daukela. Egia da, gauza familiarra dela, gurasoen gauzia dela, eta erabaki pertsonala dira, baina azkenean zure erabakia, taldian berbaitzen dugunean eta arazoak berdinak izaten dira. Orduan, guazen talde lan bat egitera, sare bat sortzera, familia sare bat. Altsaburua dauzen helburu nagusik bi hiru, bai. Bada, mugikorra baino gehiago internetera akzeso zuzena duten gailuen sarrera hori atzeratzea, hori bat. Bigarrena izango zen, gure artean hor daukunen, beraien erabilera osasuntsu bat sustatu, bai. Eta hirugarren helburu bezala, izango zen hori eskola, mugikorrik gabeko eremu bihurtu. Bai, azkenean leku libre bat izatea, bai hezkuntzarako, sozializatzeko umien artean, jolasteko, beste jolas mota batzuetara, betiko jolasak izan dianak edo berriak, baina gailu mugikorrik gabeko espazio libre bat izatea, azkenean, sorkuntzarako bide libre bat eukitzeko, eta atentzioa ez juteko, esan digunez, bide horietatik. Orduan, eskolekor, bai uste dugu, asko lagundu aldi gutela, eta orain, sortu dira eskola guztietan ere bai, politika batzuk, azkenean esaten dutenak, beraiek bultzatzen dutela ere bai, mugikorrik gabeko espazio libriak izatea, eskoletan kartelak eta ipinitza dauz, eta da pixkatxo bat guztion artean kontzientzia zabaltzia eta gu geu ere eredu izatea. Azkenean, helduak izan behar gara eredu umientzako. Eta pixkatxo bat horretaz berba itzen hastia eta denok kontzientzia hori lortzia. Esaten duguna, hau gauza familiarra da. Bakoitza bere etxean badakiz arazo dauzen eta igual beste arazo larri batzu dauzen. Baina hau bai da, azkenean sare sozialeken ondorioz sortzen dira zen, batez be, horren nera bezaroko garaiko arazoak, intentsifikatu egiten dira. Azkenean buli baten aurrian lehen eskolan etxen sotzuten, baina etxera joaten zinean, edo zure eskolar batera eta beste talde bat zekasun, eta askoz bela zein biltzen zinean. Gaur egun da, 24 egunean. Eta gero bai da, estereotipo dauzen olako Instagram batian, bai machismo, sexo kontuak, irodi kontuak, zelan jendia hori kremetan, bai, arazoak larritxo etxen dira. Sare sozial hauetan, orduan, ez da berdina gazte bat 13 urtekin mugikor bat ematia edo 16 urtekin, edo 8 urtekin. 16koak beste erramintza badazka aurre egiteko arazo guzti horiei, 8 urteko batek ez dakanak. Igual pentsatzekoa da. Nik uste dut ez gara zela gelditxu hausnartzera, eta oin bat batian egon da generazio bat gurasoena esan dugula, zer da pasatzen hemen, guazen pentsatzen.